Etorkizunari, bi puntu. Berrikuntza eskatzen diogu. Enpresetan, inpaktu handiko aukerak sortzen laguntzeko berrikuntza. Eta berrikuntzari ikerketa eskatzen diogu. Ikerketa baliagarria. Ikerketa aplikatua. Teknologia oinarri duten soluzioak sortzeko. Talentuz garatutako teknologia. Talentu handiz. Teknalian lan egiten duten pertsonek egunero erakusten duten talentuz sortutakoa. Ezagutza azkunde bihurtuz. Lehiakor eta jasangarri izateko azkundea. Enpresetan mozkina sortzeko azkundea. Gizartean balioa sortzeko azkundea. Azkundea pertsonen bizitza hobetzeko horrela. Eta horrela ere bai. Eta horrela. Eta horrela. Asko espero dugu etorkizunetik. Eta etorkizunak asko espero dugu gandik. Teknalia. Creating Growth. Improving Society.